Bermeoko udala soka biziberritzeko apustuarekin beste pauso bat emango du Bermeoko udalak. Bermeoko plazako zorua egokituko du eta erdiko argizuloa kenduko da. Irudi berri bat emanez eta aldi berean ezetasunak saihestuz. Lan horiek jadanik hasi dira, horren bidez azokaren barruko zoruari tratamendu berezia emango zaio. Zoradura 3 gerusadun sistema batekin egongo da hemendik aurrera. Lehenengoa, poliuretanosko inprimazio elastikoa jarriko da, gero poliureasko mintz bat eta gainean poliuretanosko barniza. Era berean, saneamendu sareari dagokionez, kainuzulo guztiak ikuskatuko dira, garbitu eta beharrizkoak diren kasuetan konponketak egingo dira. Era berean, dagoen argizuloaren goiko estruktura eraitziko da eta zuloa berreraiki eta itxiko da udalasokak espazioa irabaziz. Hildo honetan, kontsumitzaileengan emozio positiboak eta konfidantzazkoak eragin nahi dira irisgarritasuna, konforta eta ingurumen erantzunkizuna bermatuz. Lanak hasi dira jadanik, lan hauek direla eta martxoaren 4, 5 eta 6 Bermeoko udalasoka ixtea aurre ikusten da, hala ere data horietan aldaketari balego herritarrei informazioa helaraziko zaie.